jakintza ikastolan deno garagu. Herritik sortu ginelako eta herriarentzat dihardugulako. Kooperatiba garelako. Lan egin eta erabaki taldean egiten dugulako. Euskara eta euskal kultura gure arima direlako. Ikasle euskaldun eleanitz eta buruaskeak formatu nahi ditugulako. Gure ikasleek euren munduan protagonismoa hartzea nahi dugulako. Pertsona jatorrak, sortzaileak, kritikoak, ahaldunak eta aktiboak izatea nahi dugu. Bikaintasuna ikasle guztien hobekuntza dela sinisten dugulako. Irakasle eta profesional trebe eta trebatuak ditugulako eta etengabeko formazioan dihardutelako. Gurasoek ere burubelarri dihardutelako. Eredu propioa dugulako, Euskal Herriko eredua, Europara ateak zabalik dituena. Horregatik, zu, hura, zuek, haiek, gu, ni, jakintza ikastolan, deno garagu.